Eta atzerian lurra garratz, uste dut, Iruñan emanen duzuela gurekin. Bai? Ber jaialdian da. Ah, bai? Gu amabian, uste dut, maiatzaren amabian. Ta... Ostras, bajo mona izikustea bai. Zuena. Eta bai? Eta ni zuena agien, bai, lortzen badut nahi nuke. Ze, gogoa. Kaixo. Kaixo. Kai. Izan duzu behia da, elkarren berri. Bai. Eskat. Esagutzen zenuten? Bistaz, bai. Bai. Eta ber jendea ezagutzen dugu. Bai. Ere. Oain galdera potolo bat. Nor gara gu? Gu bat existitzen da? Wow. Ba, potoloa da. Gu hiruen artean edo nula. Gu. Zuek. Gu. Bai, nik ustet, kasu honetan gaina igual, esango nuke emakume euskaldun gean aldetik gu bat existitzeala. Hori esan nahiko nuke bada hola. Eta ez dakit gero... Bai, nahiko nuke sinistu gu bat existitzeala. Desio bat da gehiago? Bueno, ni 12 urtez Madrilen bizin izan itzan, eta esan dezaket sentitzen nula baze hola gu bat. Osea, kanpotik ikusten unian, ez? Ikusten un Euskal Herria eta sentitzen un. Bai, badao gu bat, baina oso, ez dakit, oso limitian bizidan gu bat da, ez? Osea, oso xaria da hor da on ari hori. Eta geru eta gehiago xaretzen nahi da, ez? Eta inbisiblio bihurtzen. Baina egia da, oainik redeskubriu detela gu hori, emakume euskaldun sortzaileen artean. Eta hor bai sentitzet gu bat egitazkoa. Hai, nik ere sentitzen dut hori. Eranen nuke, hola, hartzen bada evidenteki edo uzten badugu bizia hola joaitera eskutan hartu gabe, ez da gurik, ze amankai egualdean bizi da, nahi baita Espainian, eta ni iparaldian nahi baita Frantzian. Gero, emazteak, bai, emazte sortu gira, baina hori izan daiteke, ezer, izan daiteke eskutan hartzen ez dugun zerbait, ez gira bortxaturik borroka bilakatzera, edo nortasun, edo jarrotasun, eta euskaldunak gira, bai, baina hori ere gure aldean jende asko euskaldun sortzen da, eta ez du horrekin ezer egiten. Beraz, nik senditzen dudana da gu bat existitzen da, baina da aukeratzen dugun gu bat maite dugulako, eta barnetik, baina oso intimoa senditzen dut, oso intimoa, eta borroka bat, eno nahi bat bai, eta nahi horrek batzen gaituela agian, gu egiten gaituela. Bai. Zu, nun jaioa zira? Ni Ekuadorren. Ados. Bai, eta han biz izan itzan, lehengo urtiak orduan. Neretzat, honea etorri nitzan ian, karo, ni hemengo ezer enun identifikatzen nere mundu bezala, orduan. Gero ikasi nun, euskalduna izatia zertzan, eta ni euskalduna nitzala, ez? Momentu hortan, orduan. Ze... Non jaiozaren baldintzatzen du, nola eraikitzen duzun zure identitatea? Guztiz. Guztiz. Neretzat hori izan da, oain ikasten nahi naizen zerbait. Ez, nik bai gogoratzeitut honea etorri nitzaneko lehengo urtia, eta nire Euskal Herrian idea zan toki ilun bat, oso tristia, jendia oso triste bizi zan toki bat. Ez dakit. Serioa, pixu askokin bizi nunez, nortasun hori, edo jartze zaigun, ze askotan ez dakigu, zenbateraino pixatu dezaken arbaso horien zama, edo klanan zama hori, ez? Zu zama horretatik iesi joan zinen Parisera, pixkat, ez? Bai, barnean uste dut banekiela, edo ez dakitene buruari segurtantza emaiteko erraiten nion, eta hala izan da azkenean, itzuliko nintzela. Baina hori argi nuen ene buruarekin, baina hurrun joan behar nuela, baita ere, eta lotura batzu moztu behar nituela, eta moztu. Eta uste dut onak direla, pixka bortitzak dira holakoak, baina nik eskertzen dut holakoak biziturik, ze maila tipi batean,
Bai, mundua hori da, atxemaiten dut, Siberotik eraikitzen dugula mundu bat oso etxia, oso batzutan ongi, untsa gira gure artean, untsa gira, untsa gira, untsa gira. Eta beraz, nahi, hori mantendu naiz, abandonatzen dugun mundu bat badugula inguruan. Eta hori oso arriskutsua iduritzen zait baita ere. Eta ustet euskaldunoi falta zaigula, baita ere kontzientzi bat, biktima izan geha, baina esplotatzaile ere izan geha, eta geha. Eta hori temazo bada. Osea, konkistatzaileak ginen, ni Ekuadorren bizi naiz, eta han familia asko dazke euskalduna bizenak, guk ere lapurtu genun, eta lapurtzen dugu. Ez? Neurri baten, bagoain bagealako lehengo mundu horren parte, eta ostras, ustet hemen batzutan zauri handi badakan herrian bizi hortatik kontzientzi hori galtze deula eta aldiz viajatzezunean eta begirada irikitzezunean eta igual komodidade hortatik harata jutezeanean derpente kolpatze zaitu horrek eta esatezu wow. Eta orduan nun gehatzea nire nortas, osea, nun dago, ez? Hau dana zer da? Ze zeitet material honekin, ez? El silencio es un ruido aterrador. Las palabras no localizan orador. Tradizioaz ari garela, Amankai, zuetzat, kontraesanik sortzen alda euskara alde batera utzi eta grisesekin gazteleaz erderara joatzean. Ezken eretzat gaztelera ez da kontraesan bat, zenik nire lehenengo hitzak erderaz esan itun, eta askotan esatet, baina egia da, nik erderaz amistet. Osea, nire barne munduakin komunikatzen naizenean intimidadian erdera da, nire komunikatzeko modua, ba, hori izan zalako nire hizkuntza hasiera baten, eta uste hor ba, itezun konexio personala betiko gehatzealako, horrela sentitzet. Orduan grisesekin este sentitzen kontraesan hori, de hecho oso ni sentitzen naiz askotan hor, eta ustet hori ere realitate bat badala. Eta askotan eta ulertzet zeatik dan, ez? Osea, guk hizkuntza badakau, altxor bada hizkuntza hau, zaindu berdeu, hitzein berdeu, eta baina batzutan forzatze deu, baita ere beste pertsona batzuk, ba igual behaien intimidadia bizi duenak beste hizkuntza batzutan, eta hortara noa, gero eta migrante gehiago ditugu, eta askotan forzatze ditugu gauza batea, eta baina bai egia da exigentzi maila bat dakaula. Horrekiko nei batzutan iritze itena katastrofikoa. Sortzaile gisa, erderara jotzeak kontraesanik sortze dizu? Ez. Ez, nik ere txipidanik etxean biak entzun ditut, amaren gandik amak ikasi zuen euskara bena etzen gustora senditzen nola bere eguneroko hizkuntza bilakatzeko, aitak aldiz bai. Eta hor dian biak baditut txipidanik, eta enetako betidanik bizi ditut bi mundutarako ateak bezala, eta beti eskertu dut biak ukaitea. Beti ukan ditut antzerki munduaren ateak zabaldu dizkidan hizkuntza frantsesa da. Eta beraz, ene lehen harreman estuenak hor liceoan egin ditudanak eta hola frantsesezkoak ziren. Ene lehen antzerki tailerrak txipiagoan nintzenan frantsesez ziren. Eta hor egin ditudan harremanak beti, takit, aitzinatzen aiz norbait ezagutzen dut, berdin zait euskara frantsesa berekin lan egin nahi dut, lan eginen dugu elkarrekin. Eta ez dut ene burua bortxatu nahi euskal ekile izateko bortxaz, ez dakit intuizioz funtzionatzen dut, eta hola, eta ez dut nahi, eta gainera, iduritzen zait, horrek beti
ni bainaiz medio erdian eta ni bainaiz bi, pixka bietan, beti zubiak sortu bai. Dituela beste jende hori Euskalduna estena eta Euskal munduaren artean. Eta nik hori beti senditu dut bi hizkuntzen hori, bi kulturen hori eta bi munduen hori eta bi jende mota horien artean. Horrek ekartzen alzuela arteak beharrezkoa duen ahoztasun hori ere.